Gaurko bigarrengo platera belen zein izango da? Bai, orburu beteak, legatza eta otarrainskarekin. Oso ondo. Esango izkizuet, osagaiak hasi baino lehen. Tomatea, baratxuria, limoia, orburuak, legatza, otarrainskak eta porrua. Presta zitzeko. Vale. Hasiko gara orduen garbitzen orburuak, Eta otarrainskak zuritu. otarrainskak zuritu, hori da. Orduen, hostoak eta denak kenduko digu guk, bihotza ateratzeko. Hori da. Orburuak zer dian aparrak? Bai, tuterakoak dira, lehendabizikoak dira, orain hasten da kanpaina, pixka bat. Eta hori mendik, martxo maiatza bitarte izaten dire, Orduan, hor jarri dugu, jarri duzu ja limoia? Pixka bat? Vale. Bai. Orduan, hola igurtziko dugu pixka bat, ez beltzatzeko Hemen daukat orburuak. hori da. Ura, tanta batzu dute dizkot, limoia. Limoizukoari, tanta batzuk. Bai. Eta, bueno, niri herriberatik bertatik ekartzen didate, ostiralero herriberako barazkiak, portu eta Joxemari. Hornitzaileak iotzen dira, Bai. elbeteraino? Bai, Elizondo Marna, bueno, bastanen Marna saltzen dute, Bai. Joxemari eta portu, herriberakoak. Eta Baina beraiek berak, ekartzen didate. Herriko zuzenean. plazan da jartzen dira, ala zuei etxeaino eramaten Ez, etxeraino ekartzen dute, bai. Ah, bueno, ze ondo. Bezero honiz daukate, eta bueno, baita ere, nik nire koñata eta nire koñadua, Rafa eta Asun, baute fruta denda bat, eta beraiei ere, ba, Elbeten, Elizondon berrian. Elizondon, Elizondon, Aldamenean. Asun fruta denda. gorantziak hemen biloi, Bai. bai Aixun eta Rafa. Rafari. Xurituko dugu buztana pixka bat, ere. Hori gero dekoratzeko jarriko dugu. Hori da. Baratxurian ere zuzuritzia, Bai, bi hola. bi ale. Bi ale da, bai. Hori salsa egiteko dugu. Eskaera banuen, sukaldari emakumea, ikusleak nahi zuten, sukaldari emakume bat etortzia. Bai. Zeren, Lehen dia emakume sukaldariak. Ba, ez, Eta- gehienak gizonezkoak dira, Gehienak, bai. ez? Orain bitartean erekin gizonezkoak izan dira, bai. Bai. Eta etorri da Belen Urrutia. Elbete Pozadako etxekondria, Bai. eta sukaldaria bertakoa. Bueno, sukaldaria ez profesionala, ez pensa, Nik nire baitetik ikesi dut. Bueno, azken Ez finean dut- profesionala, ez? Bueno, Profesionala nahi pentsatzen ez diala tituludunak bakarrikan, baizikan urte askoan daudenak lanian, ez dutenak Bai. aukera igual behar bada eskolara joateko, baina esperientziak eman dionak bai, ni egin arazi du profesionala izatea, ez da? argi eta garbi hola izan da. bai. Zere ni bertze gauza diferentia ikesi nuen, empresariales ekonomikaz Empresariales? egin nuen, osea, que pensa, Mira. zer ikusia den sukaldearekin, Zerrez. Mira, munduak Bueno, zema buelta ematen ditu. Bai, jarri dugu egosten urburuak, Bai? eta 10 minutotan edola izango da. Eta biztartean Da izan ezko tapatu, baina ez hola utziko ditugu. Bai, utziko dugu, ikusiko dugu nola egosten diren. Egosten diren. Eta biztartean prestatu behar dugu salsa, Bai. hori da. Orduan, Baratxuriak zen dituzu, txikitzia, bai, otarrainskaren buruak, buruak, hementxen azian. bale. Orduan, olio pixka bat jarriko dugu, Eskerrak Martxan ez dituten paratuko dugu. zakarontzira bota. biarrik. Eta orain, ba hori, hau martxan dago ja. Baratxuri ez esan diozu txikituta, ez da? Bai. Da. Salsa egiteko da. Mhm. Hau, porruaren berdea erabiliko dugu ere salsa egiteko. Bai. Bai. Porrua, baratxuria, Orburuei batzutan buruak. betetzeko aldatu ingo diozu, ez da? Kasu honetan ingo diozu bai legatza eta otarrainskak imenitxen zaudenean, igual Bai, ontxuekin, da Hori da, horrela. egiten dut onjoarekin ere bai, eta baita ere ahate errotarekin. Ah, Eta, bera. bai, ahate aragiarekin ere bai. Mhm.
Etxean bestela familia girua duzu, bai senarra lanean zurekin, Bai. zure aizpak ere... Gurekin, Bai. eta lankideak ja, daramate ja urte mordo bat gurekin, eta ja lagunak. Lagunak. Ez dire lankidea bakarri baizketa lagunak. Eta bueno, aurrak, umeak beti inguruan, bere algara eta sotxakin. Naiz eta bezeroak afaltzen egon, beti egoten naiz berdin. Xo, Adela jendea. Jendia dagoela, Baina beraiek ez dakite, etxera, ez dakite neuzten, bereizten. hori, ez. Zenbait dituzu 3? Irume. Bai. 10, 8 eta 6 urtekoak. 10, 8 eta 6. Bi neska eta mutiko bat. Erdikoa mutikoa. Bai. Gorantziak emendikan. Hiruei, orain eskolan egongo dirata. Izena nola dute? Bai, zarrena jana, edo mutikoa zena, eta neska da meseletx. Bai, izen horiek daukate, zeren berez Etiopiakoa dira, adoptatu egin gindun, orain dela 4 urte, bai? Eta bere izenakin etorri ziren, eta bueno. Nik amari esan nion, ama, zaiena, meseletx, eta esan zuen meseletx, lehen da bizikoan, eta ez du galdatzen izena. Eta bere izenakin etorri ziren. Orain dela zenbat urte etorri zian? 4 urte. 4 urte. Bai. Eta moldatu dira primeran, eskolan ere bai, lagunekin ez bat inongo arazorik gabe. Osea, que Eta euskeraz oso ondo, nik ezagutzen ditut, eta euskeraz? Euskeraz oso arrasongi. Bai, ikasi Arrazondo, zuten. bai. Lehen hilabetean ahaztu zuten bere hizkuntza. Bizarrenak bazekiten, jarrena honekin etzekin. Eta bereien artean ez dute mantentzen, zaila da, eta? Deus, ez dakite. Grabatu nien, abesti bat, beraiei bere hizkuntzan, eta ja, Bai. hortik aintzin ja, kabo, ja, zute bere hizkuntzetaz ja zer solastu. Eta orain ja, pues, eskolan, euskera, erdera, orain inglesarekin ere basi dira, osea, que... Ze bizitza berezia, Ekonomia, enpresarialis ikasi, sukaldaritzan Bai. momentu honetan, Bai. jatetxea eta logelak eramaten, eta 3 aurren Bai, ama. Kasualidadez, bueno, niri beti gustatu zait pixka sukaldea. Eta nik etxean, igual pixka eta paltxago jartzen du. Bai, xobe. Eta beti etxean egiten nuen hori, garatxuria jarri behar gurein? Hoxe bertan? Bai. Etxean beti prestatzen honi bazkaria. Ja, baina ni ezin nintzen postreakin. Nahiago nituen postrea prestatu. Eta Eta gero pixkanaka konturatu Eta gero zera. hasi nintzen bertze platerak egiten, baina lehendabitzitik, ba hori, bizkotxoak eta gozo kontuak. eta holako gozo kontuak. Baina niri gustatzen zait gehiago igual, sukaldean. Baina gero azkenian Eta- danetik jakin behar da pixka bat. Ah, ja, bai, gure etxetan bai, denetatik Bai, egin behar da. egin behar da. Eta, bueno, gogoratzen dut, ba, erregiak izango ziren, olentzero etortzen gure etxera, lehen erregiak etortzen ziren, eta sukaldeko liburu bat ekarri zatotela. Eta hortikan aurrea, Hori argazkiekin eta, ni nahi nuen argazkiarekin. Zen bestela, argazkiak asko laguntzen du. zen bestela enekien nola ere presentatuta aurkeztuta. Eta, bueno, hortik aintzinta, gero kasualidadia izan zen, zeren, bueno, ni aitua naiz beste lanetan, eta senarrare bertze lanetan zagon, eta, ba, aukera izan zen posada hartzeko, bueno, konpontzeko, eta hortan sartu ginen, eta, bueno, hortik aintzin, segitzen dugu. Hau martxan jarriketatuko dugu, bai? Horren porrua txikitzen dut pixka bat, Hemen prejitu egingo duzu. reketuko behar dut, legatzakin, Bai, otarrizkeik adibidez, zati txikitan egingo ditut. bai, Pare bat ola utziko ditut. pare bat igual dekoratzeko, eta beste Eta hiru gainerakoak zati bat, hori, hori da. txikitu hori. Ez sobera txikiak ere, ez du inpor, Bai, igertzeko moduan. Ikus dezan gero horre. Hori da, bai. Bai. Zeu zei goxua, Ia prez egongo da, preste egongo da. Irabatzeko, bai. Hau birrindu egingo dut. Bai. Hori da. Bai, dena birrintzeko hemendik ura hartzen alduzu. Bai. Bai? Bai, bota pixka. Hau estilo amerikana bezala. Holako zerbait. Ni alkatxofaren Ikutuarekin. Ikutuarekin. Hori da. Bai. Hau Bueno, bitxi utziko jarri zuen behar dugu martxan. hor, bai, martxan, zaurez. Hau prest. Hau jazta, prest dago. Hori da. Bai, hau zalingo dizut, zu hau. Eta ni bitartean, momentotian, birrindu baino lehenotik hauek zatitu. Esan didazu zatitzeko.
Hau legatzarekin batea, egingo duzu salteatu hor, ezta? Hori da, Porrota guzti. hori da. Barrura zatiak? Denak, bai. Vale, hori. Eta momentu batean, berdin da. Gatza pixka bat, botatzen dugu. Ura pixka bat ere jarriko dut hemen. Bai. Hau listo. Iragazitikan pasatzen nahi duzu, ez da txinotikan. Bai, favorez. Vale. Iztartian horburua, hola, lekua egingo dugu, betetzeko, bai? Bai. Hori da. Hola xen, Bai? bat. Bueno, prese egongo da. Txino hartu. Orduan, hau ja, onera pasatzen dugu. Bentsen, bilo jota fuego. Bat, horburuen betetzeko... Hola, nahasketa bat egiten dugu, tuterako horburuak eta itsasoko legatzak eta hola, lurra eta itxasua. itsasoa elkarrekin lotzeko. Eta zerua eta eiza beste batako utziko dugu, Hori ezta? bertzegunerako. Ordean hartzen dugu, bueno, hau, kenduko dugu hemen, Bai, bentsen garbituko du pixka bat. bai? Eta, betetzera, goaz. Ze goxua daukan, saltza honek. Horrela ikus dezan pixka bat. Mira, tramankulo guzti hauek hartzea. Garbixka. Gero garbituko ditugu. Saltza. Hau Bueno. garbitu. Bai. Probatuko genuke pixka bat salsa, beriazten nola ze gatza pixka bat gehiago behar duen edo ez. Hoxua dago. Eta, hemendik buztanak edaterako dugu. Eta orain eman dugun, ja presentatuko dugu, Ja, bi otarrezkoiek Bai, egingo hementxe. ditugu, Txero olio pixkatekin, ezta? bai, pixka batekin. Bai. Hori da, martxan dago. Martxan duzu dana. Igual egingo duguna da pixka bat edeki, Garbitu. edetik. Garbi, momentu batean. Barkatu. Zali, hau martxan jarri. Hau beltz hau, kentzen zaio, oda, erdiko zaina, baten dio gustu txarra, eta horren kentzen diogu. Otarra eskari, bai? Bai. Hori zigalak eta eukitzen du askotan. Bai. Bueno, horrela, Vale, bai, berututa. Hemen saltzak nik uste dut tekstura fina dakala, bai, ongi dago, Hori da, oso Bai, ondo. Bai. Gatza pitima botatzen diozu otorren eskairi? Bai, botako dugu gatza larria, Gatza larria. gero Ah, gainetik. bukaeran. Bai, bukaeran. Bai. Erditikan erdi irekita, Horrela forma hartzen du. Horburuak hemen txinin piniko ditut. Bai, Baxan, entxeria. Horrela. okay. Bitartean gogoratuko dizuet, gure ikusleai, beste aukera bat badakazuela interneten ikusteko, beste ordutegi batean. Orain bazkalonduan gaizkia baldin bat atorkizue,
beste momento batean, txorienen, webgunean, gaude, guk zaio hauek behin eta berriro emateko aukeran. Eta nola ez, iradokizunak, txoriene, abildua, eitb.com. Hor, esan guri, ze martxa makiun, gure platerak eta egiten, zerbait zuzendu beruaren badegu zuzentzeko prest, eta norbaitek plater berezin bat ikusteko, guk egiteko aukera nahi izan ezkore, ipini, egingo ditugu zuen gustoko platerak. Salsa pizka bat bota. Txura honeko platera. Barazki, tarraixka eta legatzarekin. Gaurko bigarren platera. Listo, hola xa. Prest. Eta txoin. Ondarreko. Hori da. Orburuan guztia aprobetxatu dugu. Bai, guztantxoak. Hori da. Egosita, zurituta, eta gero dena guztira platerea. Hau izango da gure bigarrengo platera. Dastatu baino lehen gure xefaren azken ukitua. Orburuak zuritu eta egosi. Porrua eta oliba oliotan otarrenskak eta legatza salteatu. Orburuak bete. Baratxuria, tomatea, porrua, otarrenskaren buruak eta orburuen zaldarekin saltza egin. Dastatzeko momentu eritsi da, Belen. Ea, zemuzkoa da ona. Itxura, xua, otarrenskak. Hau aldardi batetik. Saltza, edarra egin dugu, bilen artean. Zuk egin, zuk haindu eta nik lagundu. Bien artean. Hori da. Primerako platera. Barazkiak bere puntua dauka, pixkat iso do, baina hola gustatzen zait. Eta legatzak eta ondarreskak ematen dion ikutuarekin, gaurko bigarrengo platerai, ona dagoela eta balekoa dela. Gaur, Belen, bagoaz, Bai. gaurko zaioa amaitu dugu, baina bihar gure zaiegon. Bazkalondoan iritsiko gara. Beste, 2 platerekin. Bihar arte.